Hasi ginen hain dela urte batzuk parte hartzen, konturatu ginelako ikastetxe bat izan da, bai, eta ezitzaile lana izan da bereziki gurea, lan handia geneukala egiteko gazteekin kontaktuan gaudenez. Eta horregatik hasi ginen, uste dugulako konpromesu bat hartu behar dugula, ezta, denok gizartean, eta gurea da bai, ikastetxean gazteekin lan egitea berdintasunaren aurrean. Aurtengorako, zaila izaten da, ez da, ekintza ezberdinak egitea zenbaten duen dena eginda dagoela. Baina, oraingo honetan enfokatu nahi izan dugu gizonduz proiektuaren bidetik, ez da? Eta, izena jarri dugu gure ikasleak gizonduz, baina batez ere mutilak, ez da? Ikasle mutilak gizondu horretan, ez da? Eta da, emakumearen da gizonezkoen arteko berdintasunean, bai, sentsibilizazio bat sortu, baina batez ere emakumean indarkerian kontra ere bai. Osnarketa oso erraza da, ezta. Guk helduok, bai, heldu garen heinean eta ikusita, ze paper jokatzen dugun arlo ezberdinetan, konpromesu eta ardura handia hartu behar dugula, ezta. Gazteen aurrean balean egiten duenean edo eguneroko bizi moduan, eredu izan da, eta berdintzasunerako bide horretan erakusten, ez da?